Mai Inarra naiz, Bergarakoa, Arantzadi ikastolako ikasle ohia, eta Arantzadiko ikasketa bukatu nitxuanetik denbora asko pasaduan arren, oraindik be oso gertu sentitzen duten proiektua da. Niretako ikastolia da espazio bat herrira irtetzen dana, edo herrixai ematen dotzana, aldi berian herrixa sartzen dana, ez? Bai, ez dakit familixen parte hartzietan, ero itxen dien ekintza eta irteeretan, bata bestia barik nire ustez ezin da ulertu. Lagunak hor zeren, irakasliak danak ezauna ziren, ez? Igual nire aurrerauko batzun irakasliak izan zienak, gero izan zien eriak, eta gero nire ondoren guenak bai, orduan niretako ikastolia izan da, olako belaunaldi desberdinok partekatu izan dugun espazio eta oroitzapen kolektibo bat. Nire oindio ilusinua itzen dozta, ikastoliak inola kolaboratzia, ero ikastola proiektu horren parte izaten jarraitzia, adibidez, 2016ko Demasa kilometrotarako kantuan letria idazteko deitzu izan eta niri kriston ilusinua inzostan, eta izan zen modu bat nolabait proiektu honi laguntzeko, ero behintzat proiektu honen parte izaten jarraitzeko, ikasle modua, baina beste modu baten. Globalizazioa inoiz baino gehiago dana uniformatzen dabilen garai hauetan, inoiz baino importantiagoa da, hori ez, gertuko eta bertako tokiko baloriak eta ezagutzak eta transmitiduko dituan espazioak egotia. Ez azkenean ikastolia herritxik sortutako zerbait da, herriko ezagutzak, herriko ohiturak, herriko kontuak, herriko hizkuntzia bera, euskalkixia bera oso presente daren espazioa da. Mundua gero eta homogeneoa izateaz gain, geroz eta individualagoa bada, orduan herritxarren eta kolektiboan parte hartzean oinarritxutako eta kolektibotasun edo herritxartasun hori bultzatzen den proiektuak martxan egotia oso importantia da. Azkenean ikastolia herritxarrek sortutakoa da, herritxarrek parte hartzen dabe eta herrixandako da, eta nire ustez hori gaur egungo munduan da mantendu eta gorde biharreko balore bat.